autobus magikoa etxera jauzika. Ai, ia iritsi gara, Bela. Bela. Tori laguntxo, janari freskoa. Eundaka euli, 286, 287, 287. Hamsterra orain arte 15 eta 6 bete ibili da. Edo 4 metro eta 77 zentimetro. Gustura egongo altzara hemen. Ez, hemen ez. Lortu egin dugu, Bela. Bela. Zabalduko didazue atea, mesedez? Egunon, Wanda, laguntzarik behar? Eskerrik asko, andereño. Ez horregatik. Izugarri postu nintzen Bela zezen igela, nire lagun mina, eskolara karnezakela esan zenuenean. Ui! Ez dut uste oso eroso zegoenik nire logelan sarturik. Oh, Eta Belak leku zabalagoren bat behar du hala. bai, halaxe da. Gure ikasgela oso egokia da. Edozein gauza sartzen da hemen. Gauzatxo batzuk ekarri ditut Bela etxean bezala egon dadin. Ederki, animalia baten habitata bere etxea da. Wanda, barkatu, baina nire maila da hau. Arnold, zure zorioneko eguna da gaur. Azaitezte elkarrezagutzen bere gauzek ateratzen ditudan bitartean. Bela. Bale, baina hobe arazorik sortzen ez badit. Tira ba, ea zer dagoen hemen. Ara? Zer da hau? Jostailuzko igel berdea. Belaren laguna da. Igelaren tokia ikasgela jakina. Hartu duzu ikasgela. Carlos! Kontua da, pozik dagoenean, jauzika hasi eta dena apurtzen duela. 1176, Hobe izango da. Dena kentzea, nahi beste leku izan dezan, inoren bidean jarri gabe. Wanda, ez dituzu untxiak mugituko. Euren habitatera egokituta daude. Ura, janaria eta babeslekua daukate. Baina Bela kainera jauzi egiten badie, ez bota niri errurik. Bela, ona arkaitz. Arkaitz, ona Bela. Bela. Ez dago zalantzarik. Elkarrentzat eginak zaudete. Aizu, Bela, zer behar duzu aire fresko pixka bat? Bela. Arnold, ekarriko ditazu plastiko ura, mesedez? Egon hemen. Eskerrik asko, zure mailan jarriko dut igeritokia. Igeritokia? Jakina, badakizu igelekura behar dutela, beraz, hasi putzaiten. Egia da, Arnold. Baina maila hau neure habitatearen parte bat da eta niri lehorra gustatzen zait. Arnold, fidatu nitaz, gustatu ingo zaizu. Eizu putz. Tira, Bela. Ongi etorri zure etxe polit berrira. Bela? Beno, Arnold. Non dago Bela? Hor da bi larriarekin. Non? Bela? Arnold, Bela joan eginda. Joan? Nora? Leiotik kanpora. Zuk zabaldu duzu? Tira, bai, aire freskoa izan zezan. Zer? Ondo egon zara hor. Zergatik joan ote da? Hau leku ezin hobea da. Agian habitat bat osatzeko ez dira nahikoak gezurrezko animalia hauek. Berak oso gustuko ditu ba. Aurkitu beharra daukago. Eta zuk lagunduko didazu. Baina, Wanda... Andereño, joan gaitezke Belaren bila? Ideia zoragarria iruditzen zait, Wanda. Izan ere, zergatik ez gara denok. Ez, kanpo ekintza! Ez dakit zergatik naizen etxean geratu. Bela zen etxean egon behar zuena. Nola aurkituko dugu orain? Edo non egon daiteke? Ez pentsa, edononez, Wanda. Nik esaten dudan lez? Igel bat aurkitzeko, izan igel. Igel izateko? Ez! Horrek esan nahi du txikitu egingo garela!
andereño. Behar bada Bela jateko zerbaiten bila irten da. Bai, kontuan eduki beharreko gogo eta interesgarria da hori. Zer jaten du? Arto maluta, kopil gozoa? Zomorroak, Arnol. Zomorroen habitat hurbilekoenera joan beharko genuke, ba. Bai, zer diozue umeak? Andereño, jauzika joan behar aldugu. Kanpora denok! Non gaude? Eskerrak elditu garen. Bela! Bela, non zaude? Bela! Wanda, isildu zaitez, izutu eta alde egingo du. Zuri esker dagoeneko alde eginda dago. Kontua da nora? Bela! Bela? Goazen jauzika aurrak, dinaka mesedez, juhu! Ona jauzi ederra! Aizue, igel janariz beterik dago hau. Ai, oi, ai, ai! Oi, berriz ere janaria hitz egiten. Sentitzen dut, Ralfi, baina janaria funtsezkoa da animalia eta landaren habitatetan. Bai, janaria hemen dago, Arnol. Baina non dago Bela? Bilanabil, bilanabil! Ah, begira, feliz katuz bat. Andereño! Katuak harrapariak dira eta euren portaera aztertzeko aukera ezin hobea da hau. Tira, hori nahi baduzue, bagoaz. Zuaitz batean gaude? Norbaitek adarra jo digu, hori baino ez da. Ez dago horrelakorik, Carlos. Zuaitz bat, habitat zoragarria da. Nire ikerketen arabera, txori eta katxagorrientzako leku ezin hobea da. Bai, abiak egiteko leku ziurra da, katuen gandik urrun. Ah, begira! Katagorrikumea. Baina nik ez dut katagorririk nahi, nik Bela nahi dut. Eta hemen ez dago nahikoa leku, ez da jatekorik ere. Gainera, non jarriko du igeritokia? Ez dakipa, ze modu zorgoian. Oso barregarria, Ralfi. Zatoz, Arnol, ea orgoitik ikusten dugun. Baina Wanda! Hortxe dago, begira! Bela! Bela! Ez itxoin! Bela! Wanda, Egon! Kontuz! Wanda! Zer egingo dugu orain, Wanda? Lagundu! Hori etzen Bela, Wanda! Bai, banekien. Orduan, zertan ari gara hemen! Wanda, Arnold, ezin zarete egun osoan hor zintzilik egon. Jeitsi berehala! Oh, berriz ere jauzika! Iritsi gara. Hemen egongo alda Bela. Ze bestela, Arnol... Begira, Wanda, ura! Eta zomorroak. Zer uste duzue aurrak? Badaude hemen Belak behar dituen gauza guztiak? Orain arte esandakoak bai andereño. Ura, leku zabala, jatekoa. Beraz, hemen egon behar du. Bela! Oi! Berriro ez! Bela! Lagundu! Lagundu!
behar duen ura. Azkarregi mugitzen da. Egia da, ur honetan erruten baditu arrautzak 4 kilometrora egongo dira aitaren batean. Oso ondo pentsatu duzu, Ralfi. Igelek urgeldiak behar dituzte arrautzak erruteko. Beraz, ur lasaiak aurkitzea baino ez daukagu. Ui, Ara, banekie. Ez dut uste oso urrun daudenik. Ba, zer da hori? Gustuko endudan egaztietako bat. Ardea Herodias bat. Lertxun urdin ederra. Begira bere galdiari. Zein lirain eta pomposa. Eta ba aldu zerrikusirik horrek belarekin. Tira, Wanda, nik esaten dudan lez, bila ezazuen lotura. Nik ez dut loturarik bilatuko. Ni belaren bilanoa. Bela, non zaude? nahikoa da. Sentitzen dut, baina hau gogorregia da niretzat. Haupa, Arnold, ez etxi. Bai, bilatu loturak. Loturak. Janaria. Borroka! Ez. Az gaitezen berriro. Zamorroa. Janaria. Borroka! Malos! Ez dakigu andereño, zein da lotura? Saiatu honekin aurrak. Non bizi dira lertxunak? Lertxunen habitat batean. Eta non bizi dira kastoreak? Kastoreak? Lertxunak, kastoreak, nora ote goaz horrekin? Kontua da, Arnold. Eurak nora ote doazen. Kastoreen aintzira. Egon pixka batean, kastoreen aintzira bateko ura lasaia izaten da. Wanda! Hemen belak behar duen guztia dago. Janaria, leku zabala eta urgeldia. Hementxe egon behar du. Eta aurkitzen dudanean, ez dut sekula gehiago begien aurretik galduko. Bela! Wanda, ez oiurik egin! Begira, kastoreek presa eraikitzen ari dira. Euren habitata egiten ari dira. Bela! Hortxe dago! Bela! Arnold, aurkitu egin dugu! Aurkitu egin dugu! Wanda, oiuka ibili behar alduzu beti. Egon hor, Bela! Dana torreta! Bela! Oh, Bela! Izugarri posten hauzu ikusteak. Zure utxunea sentitu dut. Begira, laguna ekarri dizut etxeaz gogoratzeko. Ez dakit baina lertxun horren gozetua dirudi. Wanda! Zer gertatzen zaizu, Arnold? Belarekin hitz egiten ari naiz. Tira ba, non geunden? Bela! Oh! Wanda! Zer duzue? Ongi altzaude. Egongoen naiz ba, baina non dago Bela? Bela! Hor dago, Wanda. Eta ezin hobeto. Bela! Ederki, nahikoa da. Onik atera gara eta guazen hemendik. Lehenengo nire igela hartu behar dut. Baina, Wanda, ohar zaitez. Aintzira hau belaren habitat naturala da. Bizitzeko lekurik egokiena du. Egokia? Hau alda egokia. Non daude etxeko erosotasunak, plastikozko atea eta bere... Ai, baina Wanda, belak ez du horrelakorik behar. Guazen hemendik. Arnold, ez berriro ukitu ni... Entzun, Wanda, belak behar duen guztia dago hemen. Janari gozo-gozoa. Urbare ederra igeri egin eta arrautzak erruteko. Esertzeko urliliak? Eta jauzika ibiltzeko leku zabala. Bela! Baliteke behar dituen gauzak egotea hemen, baina behar ez dituenak ere badaude. Landareak intsektuak jaten dituzte. Intsektuak arrainek, sugandilek eta igelek jaten dituzte. Eta arrainak, sugandilek eta igelak lertxunek jaten dituzte. Aintzirako elikakatea osatzen dute. Ez alduzu ulertzen, Arnold. Bela, arriskoan dago hemen. Ez da hori zehatza, Wanda. Baliteke lertxun batek bela jatea harrapatzen baldin badu. Eta baliteke nik zorabialdia edukitzea, oraintxe bertan hemendik espaldin bagoa. Nahikoa da, Arnold.
Ez dut Bela hemen utziko lertxunen batek jateko. Ai! Bela, agian ez dago nahikoa leku eskolan. Edo mozorro mota egokia. Ai, edo urez beteriko aintzira. Baina ez dago lertxunik behintzat. Wanda, benetan atera nahi duzu Bela bere habitatetik? Hauxe da bere lekua. Ba, hau baldin bada bere lekua, neurea ere bai. Oh, Wanda! Eta lagunek nirekin zaindu beharko lukete. Tira, Wanda, ondo pentsazazu. Itatzeko zorian egon zarata. Ez kezkatu, Wanda. Bela bere habitatean dago. Eta gu etxera goaz, geurera! Oh, ez! Lertxuna! Bela, ez kezkatu! Neuk babestuko zaitut eta. Oh, ez! Berriro ez! Bela! Wanda! Eskutatu eginda, ez dut inon aurkitzen. Guk aurkitzen ez badugu, behar bada... Lertxunak ere ez du aurkituko. Ai! Tira, guazen hemendik kanpora! Ongi zaudete? Joan alda lertxuna. Egan joan da. Eskerrak onik zaudeten. Beno, Wanda, Bela babestu ahal izan duzu? Ez zegoen horren beharrik, ikusgarria izan da. Inguruneaz baliatuz, eskutatu eginda. Igelaren habitatean funtsezkoa da eskutatzeko lekua izatea. Banekien nik. Bela, segi horrela. Germán. Germán? Germán? Bela. Ara, ikusi duzu, Belak lagun bat auka. Bela eta Germán, bai erromantikoa. Ai, oh, ez! Sekula ez ditugu biak harrapatu ahal izango. Bela. Germán. Egia da, Arnold. Beraz, saiatu ere naiz egingo. Ez? Arrazoi duzue. Bela benetan maite badut, eta hala da. Behar duena daukala ziurtatu behar dut. Eta hementxe dago dena. Leku zabala, jatekoa, urbarea, lertxunen gandiko babesa, eta Germán. Germán. Bela. Laster zapaburu ederrez beteko da dena. Maitagarriak dira amaiera zoriontsuak, ez da? Ea ba, guazen hemendik. Eta amaitu dira jauziak ados. Ez, itxoin! Oi, Wanda! Eta orain zer? Lasaitu, Arnold. Agur esatera baino enoa. Germán. Agur, Bela. Badakit hemen ondo biziko zarela. Baina zure hutsa sentituko dut. Bela. Bela. Bai, badakit, zuk ere bai. Eta badakit ez duzula behar izango, baina tori hau, nitaz gogora zaitezen. Eta kontu zibili lertxunarekin, entzun duzu? Bela. Iritsi gara, Wanda. Dena konponduta. Mil esker, andereño. Aupa, Arnold, itzul zaitez eure maira. Mil esker. Primeran sentitzen naiz neure habitatean berriz ere. Janaria, ura, sabaia buru gainean, linoleoa. Zer duzu, Wanda? Igelaren utxunea? Sorpresa! Zer da hori? Zera da, igela ies motela, leiotikum sekula ez jauzikum. Nola? Ies egingo ez duen igela. Eta entzun hau. Mil esker!
ederra da. Badakizuen on jarriko dudan, Arnolen maila dagoen lekuan. Oi, egon pixka batean, Wanda! Gauzatxo bat! Non dago igeritokia? Arnold, ekarri honatz. Nik esaten dudan lez, habitatak konpartitzeko dira. Wanda, hau eginda daukagu! Tira, non jarri ote duta atea? Wanda! Autobus magikoa, mesedez? Autobus magikoa? Autobus magikoa! Autobus magikoa? Autobus magikoa! Autobus magikoa? Autobus magikoa? Autobus magikoa! Mesedez, erantzun autobus magikoa! Agur, Bela. Badakit hemen ondo biziko zarela, baina zure hutsa sentituko dut. Bela, Bela... Esan? Autobus magikoaren ekoizlea zarazu? Bai neu naiz. Galdera batzuk dauzkat. Bota bat? Noiztik txikitu daiteke autobus bat zezen igel baten neurrira? Gidoigilea katalonetarako horrela idatzi zuenetik. Beraz, onartzen duzu ezinezko gauza dela. Tira, ez guk ezagutzen dugun munduan, baina... Eta bapatean ibaia intzira bihurtu da, zer da hori? Horrek denbora luzea behar du? Bai, asteak edo urteak beharko lirateke. Zuenean minutu gutxi batzuetan izan da. Aizu, luzeagoa izan balitz, kate aldatuko zenukeen. Agian bai, agian ez. Eta kastoreek euren habitatak ere egitzen dituztelako kontu hori, gizakiok egiten du hori, ezta? Nire bazkaria? Bai, batzuetan gizakiok eta muskerrek oso azkar eraldatzen ditugu habitatak, eta landare eta animaliek, eta ekoizleek... Ez dute moldatzeko astirik. Eta ze moduz dago Bela bere habitat berrian? Beno, ederkiari da moldatzen. Mil esker, oso ondo. Primeran, mil esker zure denboragatik, agur. Agur. Tira, laguntzarik behar duzu, muski? Orain apozik egongo zara, ez da? Harrapatu duzu? Apozik?